jakingo duzuenez, badaramatzago hemen ja bi hilabete guzti hau hasi zenetikan, irailaren lauean etorri ziren gaztetxean jabeak edo dianak, konstruktorako jabeak, eta saiatu zian modu ilegal batean edo behin baino gehiagotan esan deguna gaztetxea eraisten, bermerikan gabe. Eta orduan bagau hortikan aurrera ere egondia beste saiakera batzuk, eta daramatzagu ba, bi hilabete ikusita zeintzen egoera erresistentzian, 24 orduko erresistentzian, eguneko 24 ordutan jendea hemen egoten, eta gauero jendea lotan geratu da. Bueno, eta gaur ba, etorri dia goizeko 7:15 gutxi aldera, zeuden irukide gaztetxean lotan, eta sartu dira ba, 10 bat pertsona enkaputxatuta pentsatzen dugunak izan direla ba, konstruktoranek kontratatu dutun jende ola turbio xamar bat, eta dituzte irukide horiek bat zapatia gabe eta barri izan da, arrastaka eta kanpora ekarri dituzte. Eta gero 10 horiek alde egin dute erdiko horrika, eta etorri dira orduan segurtasun pribatuko enpresa bateko ba, sei bat langile. Eta egon dira hori, hasi dira pues, makina guztiak sartzen, esitu dute guztia, eta hasi dira gaztetxea zulatzen. Eta horren aurrean gure erantzuna izan da bide mozketa bat egitea, hemen bilduta gauden jende guzti hau ikuste genuen beharra tentsionatzeko giroa, eta jungera Grosauzoko kale batera, eta bidea moztu dugu, eta hor ratutxo batera zipaiak etorri dira, eta hasi dira jendea ateratzen oso modu agresiboan, zauritu dexente daude, eta bi atxilotu eraman dituzte. Amorru gehien ematen duena agian hori da, ez? Gure saiakera hor dago udaletxearekin negoziaketa prozesu bat eramateko, horretan ari ginen, beraiek bueno, eskaintza pare bat egin zizkiguten, haiz eta beraien asmo argia zen, guri ez ziguten ezer eman nahi edo ezer oparitu nahi, baina bueno, gure asmoa hor zegoen eta negoziaketa prozesu horren erdian hau gertatzea jakin da udaletxeak ba bueno, bazuela honen berri bereziki ikusi dugulako hemen 8:00 baino lehen etorri dela udaletxeko pare bat teknikari, beraien ordutegitik kanpo, orduan beraiek honen oso kontziente ziren eta bazuten nola jo guregana. Eta ez dute egin, beraz beraien postura ere argi gelditzen da honekin. Udaletxea! Diruaren morroi! Udaletxea! Etorri geranean ere ez genekien oso ondo zer aurkituko genuen hemen, beraiek ere enpresak ez du jokatu, beraiei onura egiten dien legea ere ez dute bete, eta horrek ba, bueno, benetan amorratzen gaitu, ikustean nola jipoitu dituzten lagunak, hala ere esperantzaz, ez? Ikusten dugu nola hainbeste eman digun espazio hau botatzen ari diren, pasa dugu goiza begiratzen paretak nola erortzen ziren, baina bueno, badakigu hau ez dela inun hemen amaitzen meintzat eta ilusioz jarraitzen dugula.